Ongi etorri kabalara berriro. Aprotola beldurra ematen dut, ezta? Bai, gaur hain zuzen hitz egingo dugu cancel culture edo cancel kulturari buruz. Eta hortarako, bai, biko laboratzaile, zoragarri edo beldurgarri edo ez dakit nola nahi izan. Bueno, zuen erabaki izango. Ongi etorri, Aritz eta Oiana txalobero bat. Opa. Oso ondo. Bueno, ondo, asteburu ondo. Bai, nik. zuk esan duzu guk erabakiko dugula beldurgarri edo zoragarri, igual entzuleak erabaki beharko du, ezta? Hori da jarriko diegu, en plan, esango diegu, mesez iruzkin du, bata du, YouTubean ikusten bali maduzue jarri zoragarri edo beldurgarri. Claro. Bai? Parte hartu, Ba. iruzkinetan. Bestela, ondo, Aritz zer moduz euskara sustatzen? Bueno, ondo, gustora egia esan. Horrelako gauzetan beti egon daiteke gustora, norbera, ez? Oso ondo, Bai. euskara maitia, bultzada bat ematen, beste bultzada bat. Euskara bultzada guri ere, Bum! Bai, bidirekzionara. Oso, eta zure bultzada ematen, aritu zea ez, zemuz manesa izaten Siberuan. Ondo, garrantzitsua izaten da batzuetan periferietara gerturatzea norbere privilegioen gaineko kontzientzia hartzeko eta han egon ginen Gotainen eta Gasteizen. Eta, bueno, irakaspentxo batzuk motxilara bai. Bai, kontu ze, agian siberutarrek esango dute zuzarela periferikoa eta ez. Bai, izango naiz, baina ez dakit gauza batzuetan, beste batzuetan baino gehiago. Bueno, hori da, beti... Baina, bueno, ikusten da hemen da euskararen defendatzaile zutsuak garela. Baina, euskara kantzelatuko dugu edo ez? Nik kantzelatzen dut Nik erabakiet Gipuzkera kantzelatzea, erabakidet. Karo, aski horrekin esaten duzu, Gipuzkera dela euskera. Gipuzkoa zantismo. Nik nahi nuke Gipuzkoa kantzelatu eta ez etortzea honastero, baina... Baina, pila bat maite duzu. Gauza bategatik edo besteagatik, beti bukatzen dugu hemen, ez? Gero ze gustora zauden, Gipuzkoan zaudenean, hombre. Ondo tratatzen dauzu. Kontuz, ez da beldurgarri bihurtuko naiz. Bueno, honekin sartuko gara gaian eta honekin sarrera. Gaur egun, eszepzioa dira haien burua sare sozialetan erakusten ez duten gazteak. Eta bai, bakoitzak modu desberdinan erabiltzen ditugu sareak. Batzuk nahiago dute Instagrama, beste batzuk Twitterra, beste batzuk TikToka. Eta baita ere badaude hauek bateraezinak direla dioten pedanteak. Adibidez, Twitterretik jarraituta batez ere zertarako erabiltzen dugu Twitter. Bai, hori da. Eztabaida morbosoak aurrera eramateko. Eta ondo dago, ze txaltxoa asko gustatzen zaigu, baina egia da iruditzen zaigula batzutan erabiltzen ditugula plataforma hauek aurrera edo aurpegira esaten ez ditugun gauza guzti horiek nolabait helarazteko publikoki. Eta ondo dago, ze saltxeroak ondo daude, baina egia peña bastante kabroia dela. Eta maitasun guztiz, asko maite zaituzte gora saltxeoa. Eztabaidak ematen dira sareetan eta ondo dago, baina kuriosoa nola batzutan badagon talde edo kolektibo bat beste zenbait peña inbalidatzeko edo ezeztatzeko gaitasun eta indarrarekin. Kantzelazioaren kultura edatzen ari dela, esan dezakegu, eta esaten da. Eta iritzia demokratizatu egiten ari dela. Eta ondo dago, baina egia da kontu zibili behar dela esaten dezunarekin kruzifikatua izan zaitezketa. Aurrera, gaurko kabala. Bueno, orduan jasatugu bergenon informazioa. Eta ikusten dut baduzuela eskutartean zerbait, espero dut laban batez izatea, erakutsi, mesedez. Bueno, izan zitekeen ere laban bat, baina igual hau arriskutsuagoa da, ez? Boligrafo gorria. Apur bat, labana sartzen dizutenean kolore berdina ateratzen da, ezta? Eta, apur bat, kantzelazioaren ikurra, ez? Isa hori, ez? Izen baten gainean isa hori, argazki baten gainean isa hori. Bueno, bendago. Orduan egingo duzu lista bat, gorrotuzun jendearekin da egingo zu isa, ez? Bai. Horregatako erabiltzen duzu. Edo saiatuko naiz isa nire buruari ez jartzen, edo inor jarri ez diesadan. Bueno, hori bada helburu polita. Eta zu aipatu zu zerrenda, eta zerrendak non idatzi, komeni izaten da izatea. Eta nik kuaderno gorri bat ekarri dut, ez dakit kasualitate zala zer, baina hirurok ere beltzez etorri gara, beldurgarri etiketa irabazi nahian, edo. Eta izan daiteke. Zer idatzia izan dezagun? Bueno, halko da orduan hor zure boligrafo gorriarekin
idatzi izan nola badago ere, ez, Death Note, edo horre izenak. Haibez, aurten Death Notean zeuden Isabel Bigarrena eta Gorbachev, ez? Badirudi. Ikusi beharko daia horra puntatuta daude. Pero jarri beharko dugu urrengo beste izen batzuk orduan. Eta hori erabakiko dugu. Bueno, primantakia da, beltzez gatoz dana. Oso tetriko etorri gara dirudienez. Norbait, agian norbait belurtuko dugu benetan. Bueno, ez dakit. Gero ikusiko dugu hori. Ikusiko dugu. Eta, bueno, hasteko, zer da cancel kultura? Ikuste dutela kontzeptu bat ulertu behar duguna zentsurarekin eta adierazpen askatasunarekin batera, ez? Ez dela kontzeptu bat bere horretan bakarrik zentzurik baduena edo. Eta, bueno, zertan datzan, da norbaiti norbait ezestatzean datza, ez? Zerbait esan duen edo zerbait egin duen norbaiti horako gisa bat jartzea eta desagerarazi nahi izatea edo. Ez dakidana da kultura honek beti hori lortzen duen, ea beti ezestatu nahi den hori ezestatzen den edo are indartsuago bilakatzen duen batzuetan, hori da nik gai honekin daukan zalantza nagusietako bat. Ja, nik egia esan definizioaren inguruan zalantza desente ditut eta ez nahi ausartzen definizio bat ematera. Bai uste dudala hor badaudela gogoetarako zenbait gauza. Adibidez, normalean kantzelazioa hartzen da, apur bat seinalizazio edo seinalamendu publikoa bezala edo horrela, baina egia da ere ez dakidala horrek balio duen egiatan, zuk esan duzun bezala, pertsona bat ezestatzeko edo, eta gero ere, azkenean, badaudela hor faktore batzuk daukatenak benetan jendea ezestatzeko eta diskursoak ezestatzeko boterea edo ahalmena. Adibidez, YouTubek bere algoritmoaren bitartez indartzea diskurtso batzuk eta beste batzuk baztertzea, hori ere kantzelazio kultura izan daiteke, ez? Eta hori ez da hartzen aintzakotzat honetaz hitz egiten denean. Bai, esan duzunaren harira, uste dut aipatu beharrekoa dela, igual batez ere sare sozialen, interneten eta mundu horren baitan ematen den fenomeno bat dela, eta esan dezakegu akaso bere helburu nagusia dela diskurso bakarra egotea, eta ez ertzetako diskursoen nolabaiteko desagertze bat izan daiteke. Baina, esango nuke, beste ikuspuntu batetik ere garatzen direla horrelako praktikak, orduan baduzkat nik zalantzatxoak horrekin, baina inongo zalantzarik gabe uste dut marko orokorrago batzuen baitan kokatu behar dugun kontzeptua dela, eta ez norbanakoek egiten duten ekintza soil bat moduan horregatik kontzeptuan bertan dator kultura hitza, ezta? Nik uste hori azpimarratzekoa dela. Kultura erabiltzen baldin baduzu ez da banako bat, azkenean ez da talde orokor bat hori egiten duna. Aurrere badago apur bat, zer ikusia ez anonimotasunetik egiten duzun gerturatze horrekin jendearekiko, ez dut uste egongo zanik kantzel kulturolakoa ez balin bagenuen denok ez izen bat, eta jende pilak maskara baten atzean alduna jarri bere iritzia ere, ez? Mamuak bezala. Bai, eta ez da hori bakarrik, ez da nik uste hemen denok maskararekin egongo bazinate, baina ni egongo banintz gorputzez, igual ez zinateketela ere esatera usartuko nire aurrean, ez? Badago, bi pantalla dira, ez da bakarra, ez? Eta horrek badauka nire ustez garrantzia handia gorputzen ezestatze bat gertatzen delako eta diskursoa bakarrik dagoelako mahai gainean, eta niretzat ulertu behar dugu kultura honen indartzea, pantailen sartze hau buru gorputz dikotomiaren indartze berri batekin, beste forma batzuetan datorrena, nire ustez arima eta gorputzarena baino desente arriskutsuagoa dena, diskursoa eta gorputza bere izten dituena, eta nik uste horretan ere jarri behar dugula fokua. Baina hortan arrazoi duzu ere, nik uste dut ez digula aurpegira esaten pertsona bat peatzen duguna, saretan jartzen dugun bezala. Ez? Bai, hala ere, nik hori, uste dut anonimotasunaren inguruan badagoela eztabaida polita ere, jende asko oso kritikoa da anonimotasunarekin, sare sozialetan. Nik uste dut anonimotasuna ere badela zure burua babesteko modu bat. Batez ere, lehen aipatu ditudan indar kantzelatzaile hoiei begira. Osea,
niri berdin dit hanka sartu, eta jendeak esatea hanka sartu dudala, eta inkluso nirekin zebatzea apur bat hanka sartu dudalako. Niri askoz beldur gehiago ematen dit, biharko egunean, ez dakit ze lanpostutan ezin lan egitea, edo horrelako beste gauza batzuk, azkenean ez direnak sartzen normalean kantzelazio kultura deritzon horretan, nik uste dut hor daudela, eta nik uste dut ere kantzelazio kultura askotan erabiltzen dela apur bat, erabiltzen duela jende batek bere burua besteko, eta nik uste dut normala izaten dira oso perfil antzekoak, eta normala izaten dira sare sozialetan burradak esatera dedikatzen den jendea. Baina kantzelazio kultural da gradu esparru askotatik ere, ez da esparru bakar batean, ez? Hori da gauza bat dagoenan nahiko edatua, esango nuke, edo nola, gozatute agian hori nola mugatu esparru batera. Ez, nire ustez, bada zerbait orokorrana dena eta bere formak dira egungo gizartearen formaren erakusgarri, eske bikainak, ez? Ze, kantzelazio kulturak erakusten diguna ein baten, ez naiz akaso zuk aipatzen dituzun hauetaz ari, baizik eta igual orokorragoa edo gertukoagoa zaigun eguneroko horretaz, egiten duena da norbaitekin desadostasun bat edo norbaitekin gatazka bat daukasunean, hori konpondu beharrean, hori estali, norbait desagrarazi eta bizitzak aurrera jarraitzen du normal, claro, baten bizitzak jarraitzen du aurrera normal, ez? Eta kapitalismoa zer da, kantzelazio kultura, kapitalismoa. Kapitalismoa kantzatzen gaitu guztioi, ez? Guztiak egiten gaitu ez estatu. Bai. Bai, nire adibidez ez dakit, gaur goizan egon nahi apur bat begiratzen bideo batzuk YouTubeen, kantzelazio kulturaren inguruan, ez egin dut bilaketa bat, beste kantzel kulture, YouTubeen. Eta gertu zait bideoren bat, horrela, kantzel kulturaren arriskuak, kantzelazio kulturaren arriskuak, eta jartzen zituen adibideak nire iruditzen zitzaizkian oso surrealistak, ez? Osea, Kanye West kantzelatu dute. Bueno, beste adibide osarri bat, behin eta berriz kantzelatzen dutena, eta jarraitzen duena zera ahotsa izaten da Katie Kane, ez? Katie Kane, bai. La mafia, nola zen? La mafia del amor. Edo. Bai. Hau, hilabetero, edo astero kantzelatzen dute, baina tipoak jarraitzen du eukitzen bizita pila bat Spotifyn, eta esan nahi dut, askotan ere jartzen diren adibideak honetaz hitz egiten denean, direla, ez du bat egiten definizioak eta definizio honek dituen, kulturanek dituen ustezko ondorioak errealitatearekin nire ustez. Baina horregatik aipatu duguna hasieran, ez? Batzuetan aldebiko izan daitekela kantzelazio kulturaren kontu hau balio dezakelako propaganda gisa, eta nire ustez honi buruz egiten dugunean hitz egin behar dugu botereari buruz ere bai. Ez delako gauza bera gizona aberatsa eta famatua izatea eta kantzelatzen zaituzte, baina, kantzelatzen zaituzte ere eta lana galduko bazenu ere, badaukazu bizi bidea edo badaukazu zera ez, edo norbanako arrunt bat eta gertatzen direlakoak ere, akaso ez dira horren entzutetxuak izaten, evidentemente ez direlako ez dakitze famatu, baina niri horrek ematen dite, edo horrek sortzen dit ardura handiagoa. Bai, egia da azkenean, olako jende bat Kanye West, dute kantzatu nahi duten aldi guztien, baina tipoak dirutza dauka, eta ez zaio asola, eta jarraituko du nahi duena egiten. Eta akaso horregatik egiten du. Horregatik, zan du, polemika sortzen dut, orduan horrek sortzen du nik irabazi gehiago izatea ez. Baina, eta hori ez da, arazo hor da nola egin, nola egindako gauztek eukitzea ondorio bat, ze aberatzeko ez dago ondoriorik, ez? Arazoa gehiago esan duzuna da, ez? Kantzelazio kulturaekin gatzen baldin pertsasume batekin, lan gabe gatzen da, edo bizitzaera bat, ez dakit, alzaio aldatu edo bertan bera, eta hor da nola egin behar dan. Nun dago ere eztabaida eta eraso eta kantzelazioaren arteko muga? Claro. Ez beti da nondik egiten diren gauzak, baina zer da non gaude eta ez da erraza. Eta nik uste dut, sare sozialetan bizitza erdi aktibo bat izateko momentu honetan oso indartsua izan behar dela norbera. Batez ere, badaude oasitxoak edo dena delakoak, baina edo zein momentuetan gerta daiteke zerbait, eta zuk ipini duzun
ez dakit zer edo gaizki ulertu edo ulertu ondo, baina ala nahi izatea ez beste pertsonak eta suntsi zaitzakete, eta segun zelan harrapatzen zaituen, segun ze momentu, egon zaitezke etxean gero ez dakitzen bat egun triste eskudeatzen hori, ez? Osea, ez delako zerbait ez gaude ohituta gainera esotuak izatera, gainera lehen aipatu dugun maskara horien bitartez, eta ez dakit muga bat existitzen ote den. Zaila. Badakigu bereizten, baina muga bat zehaztea ez zait niri oso erraza iruditzen. Ez dakit, nik egia esan, iruditzen zait sare sozialetan sartzen zaren momentutik jakin behar duzula non sartzen zaren, eta estaten duzun guztiak ondorio bat izan dezakeela. Eta nik egia esan gaizki ulertuetan ez dut sinisten. Iruditzen zait gehiago, zuk zeo zer esan duzu eta berdin duzune intentzioak. Askotan esaten duzu gauza bat fedeon guztiarekin, baina eske esan duzuna mierda bat da. Bai. Eta ez zenuen mierda bat esan nahi, baina horrela atera zaizu eta jendeak horrela ulertu du. Eske zure mezuaren indarra ez daukazuk ez zure intentzioak, dauka jendearen interpretazioak, ez? Egia da. Orduan nik horrik uste dut gehiago, askotan nik ez nuen hori esan nahi edo, nik personalki hori nahiko errespetu diot, edo gauza jartzeari sare sozialetan, ez bada, babes hori sentitzen dudala, Bai, adibidez, eta gitor zaizkit adibide batzuk, baina nik aiz ikusi, eta izazu, fede honez jarri dut jartzen duzu, eta netzako oso iruzkin boomer bat dana, ez? Ikusi dut familia bat, txinatarrak, eta euskaraz aritzen horren artean, ze poza! Zazu, fede honez jarri duzu, baina jarri duzuna berez kristolako mierda da. Goratzen dut polemika bat egon zela, Barakaldoko eskola baten inguruko Bai. Eta, klaro, ulertzen duzu, baina, eski interpretazioa egiten zena eta interpretazio jende gehienak egin zuena argia zen. Bai, baina horre egon daiteke generazio clash bat ere nik uste dut. Bai, hori aipatu behar nuen, izan daitekeela zerbait generazionala ere bai, sare sozialak ulertzeko modu diferenteak dauzkagulako belaunaldi bakoitzak eta ere belaunaldi berriek beste batzuk edukiko dituzte, ez dakit adibidez nik TikToka ez dut ulertzen, nik neuk eta eneiz zar sentitzen, baina bai ez, nabaritzen da hor arrakala bat, akaso Twitterren asko nabaritzen dena, nik asko nabaritzen duena. Osea, igual, nik ez dut Twitterra erabiltzen edo zer gauza jartzeko, bakarrik zuk aipatu zuen bezala oso gauza zehatzetarako eta abar, guzti honengatik ez, baina ezagutzen du nire belaunaldiko jendea, Twitterra erabiltzen duena edo zer gauza jartzeko, inkluso zer bazkaldu duen edo gaur arratsaldean txikle bat zapaldu duela esateko ez, super zilegi iruditzen zait, baina badago hor beste belaunaldi bat gauza bera egiten ahalegintzen dena, baina gauza raroagoak egiten dituena edo ez dena ulertzen kontestu oso diferentea da, eta hor adibidez gertatzen direla gaizki ulertuak. Bai, agian ere ez dutelako guztiz ulertzen sarea, ez nik uste dut badagoela apurat. Edo ulertzen dute, baina beraien eran, orduan askotan ere, olakotan gatzen da, adibidez, imaginatu, zuk jarri duzu txio bat nahiko ignorante 15 urterekin, eta orain azkazu 22-23, eta ez ez hola penatzen, eta baina eta intentzen famatu hori eskotan garatzen da, eta aurkitzu dut zure txio hori 15 urterekin, nahiz azukola, eta horren dira zute horrekin, kakabota, txaren duzu, ostras, bai, hori egin nuen, hori izan nuen, baina nik horrekin zutela pentsatzen. Olako, ez nintzako olako gaiek, olakoak, sortzen dute kriston hauzia, ez? Ze, hor ja aldaketa bat egon bada, ezin dezu, ezin dezu agian jarraitu kantzelazio horrekin. Nik uste dut ere, zuk esan duzuna esan duzu, eta horren ondorioak asumitu behar dituzu. Niri egia esan, kantzelazioa, sareetako kantzelazioa ez zait horren katastrofikoa iruditzen. Utzi mugikorra mesanotxean pare bat egun eta pasatuko da olatua eta jende astuko da zutaz. Nik uste dut ere jakin behar dela harreman hori okitza sare sozialekin, mundu erreala hor dago ere, ez? Eta egoteagatik lau egun... Ez nago bat ere adoz, mundu erreala eta mundu virtualaren arteko bereizketarekin, esango nuke gero eta lausuagoa dela muga hori, eta gaur egun akaso egin dezakegula banaketa hori, baina, ez nago hain seguru. Ez dakit, nik pentsatzen dut behintzat, lortu dezakezula, hori alde batera ustea, ordu batzuez, egun batzuez, eta pasatzea denbora hori, edo pasatzea kantzelatua izaten ari zaren tarte guzti hori apur bat.
ez dakit, ez dut ikusten oso... Nik uste dut ere, jendeak sufritzen duela gehiago kantzelazioa, nahi duenean, garbitu bere irudia, nahi duenean, gero jarraitu izate, nahi duenean bere burua justifikatu. Jarraitzen duenean pentsatzen, txorra bat esan badu ere, zer oso interesantea esan duela. Eske batzutan ez dira txorradak ere, ez? Igual kantzelatzen da norbait bere iritzi batengatik, eta iritzi hori igual ez da txorrada bat, da gu ez gaude bat ere ados, eta igual ez gizarte osoak, baina kolektibo batek kantzelatzen du persona bat. Niri ez zait gauza bera iruditzen, nahi patugun adibidea oso arrazista izatea jarri duzun txio baten, baina kaso zure fedea, zure intentzioa, edo zu izatea ez dakit arrazista eta arroki arrazista izatea. Noski hori da gauza bera, hor azkenean bai, hor nik asko ardura kontuan testu ingurua ere, testu ingurua eta hometan azalpena esan zu, ez nire horrekin ados nago, hobeto da blokea eta listo. Sareek hori daukat ere bai ez, kontestua ulertzea edo gauza kontestuz kanpo harrapatzea oso dela. Bai, hola da. Orduan, zuek sinisten duzu kantzelazioan, bai, ala ez. Ez dakigu zer den kantzelazio orain. Ez dugu aurkitu, ez dugu topatu, orain ikan kantzelazioaren bila gabiltza. Bueno, agian aurkituko dugu. Nik asko ez dut sinisten egia esan, Eszeptikoa. Bai. Uste dut askori oso baliagarria egiten zaiela kantzelazio kulturarena posizio biktimistetatik euren burua zuritzeko. Uste dut badagoela ere argita garbi zer problematikoa hor, azkenean apurat eraso masibo hoietan badagoela hor, ez dakit esaten oso ondo, ez dakit definitzen oso ondo zer, baina ulertze dut hor badagoela zer problematikoa dena. Baina nik uste dut hori, kontzeptu hori dagoela erekita batez ere, pertsona batzuek euren burua justifikatzeko eta euren burua zuritzeko. Eta nik uste dut interneteko komunikabide nagusietan dauden kantzelazio kulturaren inguruan dauden edukiak ikusita, batez ere asko ultra eskuineko YouTubeko kanaletan agertzen direnak, Espainian mila daude, ez? Bueno, ez ditut izena esango. Baina uste dut guztiok ulertzen dugula zertaz zaina izan. Bai. Batez ere horrelakoetan agertzen dira, eta beti, eske nik uste dut privilegiozko posizio batetik zeo zer esan duen norbait salbatu nahian. Baita, esan duzunaren aritik, are askotan igual kantzelazioa deitzen diogula ez, eta hasieran ibili gara ez, kantzelazioa zer da norbait guztiz desagerraraztea, ez estatzea, baina askotan naiz eta gizartearen parte handi bat bere kontra jarri, beste parte handi batik jarraitzen du bere alde egoten orduan horri deialdakiokin kantzelazio. Bai, horregia da, komenzu nahu bastante, zure emandako iritzi horrek. Zuritzeko modu bat jende askorentzako eta bendazko kantzelazioa dagoenean jendearekin egin ez da izen horrekin ere erabiltzen. Orduan, bada, ez da reala, edo bada. Markatu, errepikatu, a ber. Ea erreala dan edo ez. Zuk jendez ez, edo bai. Nik zantza ditut. Nahasmendua. Bai, nik zantza ditut, ez da. Esan dut horrela kategoriko ikizetz, baina nik. Bueno. Esango dugu mamuak direla, zure belartako bezala. Hau da kantzelazioa orduan. Claro, bueno. Oso, ondorduan apur bat, oso filosofiko izan da ez da bai da egia esan, Esan behar daukat, nire buru asko imazan duela, bolta asko eman, eta ez nago dut hainbeste neurona erabiltzera, baina egia da oso entesgarria dela, eta nik uste dut kontu zibilu bergela terminoekin, eta azkenan ere, nik gartzuna da, zure iritzia jartzen osunan sarean, badakizula badakazula audientzia bat, eta horrekin jokatu behar dezula, ez? Bai. Zozer ditziko edo ja... Bai, torri dokan arrisku bat da ere, askotan ez duzula kontatzen izan dezakezun audientzia batekin, ez? Hori bai da adibidez parte arriskutsu bat. Nik igual ditut bost jarraitzaile Twitterren kontu publiko batean, botatzen dut ezagik zer, eta batean, pentsatzen dut bakarrik bostoi ikusiko dutela, eta azten da bola bueltak ematen, ez? Zuk esan duzu hasieran, ez? Sarean jartzen duzuna hor dago, eta
ez dakita asumitu behar den eta etorkizunean aldaketarik egitea monetako zilegi da. Zuk izan duzu asumitu behar direla gauza guztiak, igual asumitu akatsa moduan bai, baina hori, kontua eta zaintza. Autoeston kontua eta zaintza, hori da. Mila esker, kolaboratzaile maiteok, ikusiko gara aurrerago. Beraz, mila esker gaur honetortzagatik eta debate filosofikoa inpolita bukitzagatik. Gero arte!